eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Bizkaiko eta Arabako metalgintzako langileek lanuztea egin dute gaur ELA, Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNT sindikatuek deituta. Sektoreko 52.000 langile daude deituta berriro ere greba egitera, hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoelako. Irailaren 21, 22 eta 23an ere protestak deitu dituzte metalaren negoziazio maila desblokeatzea eskatzeko. Joritz Iglesias, ELAko ordezkaria. Eta aipatu bezala inflexio puntu baten gaude, eta geroz eta jende gehiago animatzen ari da grebetara, izan ere 20 urte eramatzagu hitzarmenik gabe, eta jendea esnatzen ari da, jendeak badaki KPI-a lortzeko borrokatu behar dela, eta hitzarmen duin bat lortzeko borrokatu behar dela, eta gainera Bizkaian ere hasi dira, beraz, uste dugu horrekin guztiarekin indarrak edukiko ditugula zehari izateko, ustaiak 8 daukagu datorren bilera, mugitu behar dela, bai ala. Kaixo guztioi, eguerdion, eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta hartu bitarteak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 30 ditu gaur, ekainaren azkena, osteguna eta Arabako metalgintzako sektorea bezala, Araban bertan Gasteizko Mercedeseko langileek lanuzte eguna dute ere gaurkoa, lan batzordeko sindikatu guztiek deituta. 3. greba eguna da eta sekulako oihartzuna izan du gaurkoan ere greba egunak sindikatuek adierazi dutenez. Horien arabera langile ia guztiek 95% ez dira lanera joan. Goizetik piketeak egin dituzte lantegiaren sarreran, baina ez da istilurik izan. Lanuzteaz gain, protestak egingo dituzte gaur, lan malgutasunaren ordez, soldata igoera izango dute aldarrikapen nagusi. Mikel Díaz de Alda, LABeko ordezkaria. Argi dago, inbertsioa importantea. Ez dugu Mikel Díaz de Aldaren korte hori, dena den Mercedeseko zuzendaritzak 1.000 milioitik gorako inbertsioa iragarri du, eta langile batzordeak hain zuzen ere lan hitzarmen berrian negoziatzen ari den une berberan. Zuzendaritzak malgutasun handiagoa eskatzen du inbertsio hori gauzatzeko, hori da eskatzen duena baldintza gisa, besteak beste 6. gau bat lan egin behar izatea, baina langileek ez dute hori onartzen, ez dute baldintza hori onartzeko prest. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen sailburua atzokoan 11 telebistan izan zen, eta inbertsioak gauzatzeko akordiotara heltzea lehenestea helburua dela adierazi zuen. Arantxa Tapia. Langileen ikuspegitikan eta beraien ordezkarien ikuspegitikan, beraien lan baldintzak aztertzea eta ondo definitzea bere zeregina da eta logikoa da zentzu horretan. Beste hainbat plantetan, ez bakarrikan hemen Euskadin, baizik eta demagun Europa osoan, gu Europa arragea, gertatzen dira horrelakoak. Enpresa berri bat esaten genuen kasik planta berri bat sortu behar deala eta beharrak ere desberdinak izango dira, bai lanpostuen aldetik, bai formakuntzaren ikuspegitikan, eta malgutasun hori beste planta batzuetan ere eskatzen da. Beraz, nik uste dut lortu behar dena da, bai enpresaren ikuspegitikan, bai langileen ikuspegitikan, bakoitzak bere interesak defendatuz, gauzatu dadila inbertsio hau eta gauzatu dadila proiektu berri hau. Beste kasu batzuetan ere lortu izan dute, beste urteetan ere, eta konfiantza dugu hori lortuko dela. Eta gaurkoan, Irunen eta euria egin arren, milaka herritar kalera irten dira San Martzial jaia ospatzeko asmoz. Azken 2 urteetan ezin izan da egin pandemiaren ondorioz, COVID-19 pandemia dela eta alarde tradizionala lehenik irten da eta ondoren alarde parekideak ere parte hartu du. Beste urte batez, udal ordezkarien inongo erantzunik jaso gabe eman ditu bidearen lehen pausoak Irungo alarde parekideak. Bazterketa jasatea oso gogorra izan dela azaldu du Maite Bergak, alarde parekideko generalak.
izan da oso gogorra, izan da. Orain, askoz lasaiago dago, hala ere, ez da, batere normala bizitzen duguna Irunen, Hondarribin ere. Ez da batere normala. Haiek baztertzen gaitu. Zen garaia hori zela, pasada bat. Horroroz bai. Minoria bat bezala, aguantatu egin behar genuen. Gainera, gure helburua oso argi geneukan. Orduan, hori lortzeko egon behar ginen. Eta benetan, jende asko sufritu du, asko. Eta Osakidetzarekin lotuta gaurkoan EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean proposamen bat egin du osoko bilkuran, hain zuzen ere Osakidetzaren egoerari aurre egiteko itun zabal bat egiteko proposamena izan da horixe, parte hartzeko ponentzia irekia sortzea proposatu dute, lehen mailako arretaren egoerari batez ere diagnostikoa egiteko. Eta zentzu honetan gogora ekarri nahi dut hezkuntza arloan gai izan garela, arrazoi nagusiak identifikatu eta konponbideak planteatzen dituen akordio estrategiko bat erdiesteko. Osasunari dagokionean ere akordio zabal bat lortzeko gai izan beharko genukeela uste dut. Astelehenean Sagardui sailburuak esan zuen bere eskua luzaturik dagoela elkarrizketa bidez akordio batetara iristeko. Eta biharko plenoan bere hitzak egiazkoak eta zintzoak direla erakusteko aukera izango du. Euskal Herria Bilduk mozio bat aurkeztuko duelako elkarrizketaren bidez akordio batera iristeko. Eta Ezkabako gotorlekua eta Donostiako Lakumbre jauregia memoriagune bihurtzea hitzartu ostean, EH Bilduren eta Espainiako gobernuaren artean, Lakumbren egin ditu adierazpenak zuzen ere Mertxe Aizpuruak. Eta bertan, izan da, besteak beste Asun Lasa eta Miguel Mari Lasa, Josi Lazaren anaia Arrebekin, eta baita Juan Carlos Izagirrerekin, EH Bilduren Gipuzkoako bozeramailearekin batera. Jauregia dakizuen bezala Donostiako udalaren esku uztea adostu dugu Espainiako gobernuarekin memoriagune bat izateko, eraikin hau. Esku aldatzea udalaren gain urtebeteko epean egingo da, horrela adostuta dago ere, eta gure ustez berri pozgarria da, aurrera pauso bada memoria inklusibo, behar dugun memoria inklusibo horren baitan, aspaldiko aldarrikapen historikoa delako eta iraganeko gertaerak aitortzeko ere baliogarria izango delako eta ahaztutako biktimei, ahaztuta dauden biktima horiei erreparazioa emateko ere. Ezin dugu ahaztu hemen bertan galeko kide batzuk Lasa eta Zabala torturatu zutela, gerora akabatu zutela beraiekin eta kare bizian lurperatu zituztela. Eta ezin dugu ahaztu ere, Frankok erabiltzen zuela, eraikin hau, beren Donostiako udaldia egiten zuen bitarte horretan, beraien errezepzioak edo harrerak egiteko. Jauregia hau herriarentzat berreskuratzea, simbolikoa bada, baina simbolikoa izateaz gain, badu ere beste balore bat, eta da hainbeste ukatutako errealitate isilarazi hori nolabait azalarez. Eta Euskaldunek eta Katalanek ere autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena eramango dute larun batean Pirinioetako 300 tontor gailut baino gehiagotara. Horiek argiztatuz Euskal Herria eta Katalunia lotuz Pirinioetako bidea izeneko ekimenean. Bi herriok elkar hartuta, zarritan esaten da, gutariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barruraldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ze hain izango da ederra, hain izango da bi herrien artean, aurreneko ekimen bat elkarlanean egiten dana, bide batez, esan behar dut baita ere, elkarlan hori etorri dela geratzeko.
Hau da, guk jarraituko dugula katalanekin eta badagoela gogo bat bai eurengandik eta bai guregandik, garatzen joateko oraindik ekimen gehiago. Beraz, hemendik nik egingo nukeen deia izango litzateke etzazue galdu uztailaren 2ko ekimena gure esku antolatuta, baina ez gure esku bakarrik beste hainbat eragileekin batera eta bi herrien arteko ekimen honetan parte hartzea garrantzitsua izateaz aparte bihotzean gordeko duzuen ekimena izango da. Ikusi duzu, Pirinioetako bidea antolatu dute besteak beste gure eskuk eta Kataluniako entitate sozialek ere. Irati Elizalde gure eskuko komunikazio arduradunarekin bat egingo dugu, xehetasun guztien zain. Eguerdion, Irati? Eguerdion, bai. Aipatu dugu, ezta? Larun batean hitzordua dela, Pirinioak argistatzeko hitzordu hori, zein izango da xede nagusia? Josuk argi asko azaldu duenez, berak esandakoak osatze aldera esango nuke nazioarteko komunitateari bidaltzen digun mezu hori dela garrantzitsua. Lehenengo aldiz, Euskaldun eta Katalanok elkar hartuta bidaliko dugu mezu hori. Bi herri gaudela hemen libre izan nahi dugunak eta gure ahotsa entzun eta errespetatu dadin eskatzen dugula. Ez gehiago, baina ez da gutxiago ere. Zentzu horretan, Frantzia eta Espainiako estatuek nazioartera eraman izan duten mezua da, badela arazo bat Katalunian eta beste horren beste Euskal Herrian. Gu esatera goazena da, arazoa estatuek eragiten dutela. Izan ere, erabakitzeko eskubidea ukatzea da gatazkaren iturria. Gu Europari planteatzera goazena konponbidea da. Gatazka konpontzeko herrioi erabakitzen utzi behar zaigu. Beraz, gatazka baino konponbidearen bila, hori da nazioarteari planteatzen diogun mezua, eta hain justu, noiz eta aste honetan bertan, Eskoziak iragarri duenean, baduela plan bat, eta 2023ko urriaren 19an, bigarren autodeterminazio erreferenduma egingo duela. Uste dugu, gu ere badatorren olatu berri horretara igo behar gerala, ez gaituela olatuak hondartzan harrapatu behar, itsasoan harrapatu behar gaituela, igerian harrapatu behar gaituela, lanean, eta horretarako Katalanen eskutik bidea egiteko garaia da, eta horretaragoaz larun batean gailurretara. Mezu argia beraz, testu inguru jakin batean datorrena ere, larun batean bertan esan dugu ekimenari bide emango diozuela, dagoeneko dena prest duzue? Bai, orain bagabiltza azkeneko piezak kuadratzen, ez da? Aspaldi hasi ginen ekimena antolatzen eta polita da ikustea bere garaian aparte ikusten zenituen pieza guztiek nola ari diren kuadratzen, ez? Eta puzzlea osatzen ari dela. Ikusten ari gera ilusio handia, espektazio handia larun bateko ekintzarekiko eta oso pozik gaude. Larun batekoa ekintza handi bat bezalaxe, 154 ekintza edo mobilizazio txiki ere izango dira. Izan ere, hasiera baten Euskaldunok 115 gailur argiztatuko genitula iragarri genuen ere azkenean 154 izango dira, ia 40 gehiago, eta hor, herri bakoitza arduratzen ari da, bere gailurrera igotzeko plana antolatzeaz. Eta azken egunotan bereziki herrietatik jasotzen ari gerana ilusio handia da, espektazio handia, jende asko bat egiten ari delako larun bateko hitzorduarekin, eta ikusten ari gera, sentitzen ari gera mugarri handi bat jartzera goazela. Erantzun zabala beraz ekimenak jaso duena, eta aipatu dugu ez da, hainbat eta hainbat gailur igotzeko, argiztatzeko, zailtasun desberdinekoak ere, ez dakit, egun gutxi falta diren arren ikusentzuleak gara ez diren oraindik ere apuntatzeko, parte hartzeko. Bai, noski, azken momentura arte izen emateko aukera egongo da, gure esku.eu webgunearen bidez, eta zuk esan duzun bezala, guretzat garrantzitsua izan da hasieratik argi uztea hau ez dela mendizaleentzako mobilizazio bat. Badakigu mendizale asko egongo direla, azpimarratzekoa da gainera mendi altuenetan zenbat jendek eman duen izena, horiek izan dira lehenengoak betetzen, ikusten da gure herria oso herri mendizalea dela, baina edozein kasutan egongo dira mendi altuak, erdialdeko Piriniokoak, gailur gorri esan diegun horiek, baina gailur errezagoak ere egongo dira. Eta herrietatik
planak egin ditugu batez ere gaiur errazagoietara juteko, ia edonor juteko moduko gaiurrak dira, kaso askotan autobusak ere antolatu ditugu, eta erosotasun handiz ia edonork juteko aukera izango du. Gainera, deialdi berezi bat egiten ari gara ere, Jaizkibelera, Jaizkibel izango da Pirinotako bidan lehenengo gaiurra, eta Guadalupetik, bertatik, gaiurreraino, behatokiraino autobusak jarriko ditugu, igoera eta jaitsiera erosotasun guztiekin egiteko. Ez dugulako nahi, inor zailtasunengatik edo, zilegi den bezala mendian gora eta bera ibiltzeko gogo faltagatik, ekintza honetan parte hartu gabe geratzea, beraz, deialdi berezia, bakoitzak ikus dezala bere herrikoak nora doazen, eta galdetu dezala, seguraski plana edo zeinentzako modukoa izango delako, baina bestela Jaizkibeleko deialdi hori ere hor egongo da, arratsaldeko 5:00 aurrera musika, jateko, edatekoa eta giro bikaina egongo da, beraz, animatu eta azken momentura arte izen emateko aukera dagonez, ez da biltza berandu. Gonbite horrekin geldituko gara, Irati Elizalde gure eskutik, mila esker xehetasun guzti hauengatik. Bertaratu ezin direnentzat ere jakin ezazue larun batean bertan gaueko 9:00 Pirinetako bidea saio berezia eskainiko dugula hemen, 11 telebistan, gailurretako eta aireko irudiekin bai, baina baita ere ekitaldi politikoa zuzenean eskainiko dizuegula. Gainera, Ana Iruretagoiena eta Maider Galardi kazetariak gidetuko dute ekitaldia. Eta kultur proposamenekin dator, gaurkoan ere Irati Agirrazkoenaga aktorea eta kultura ditua. Pantaiaren bestaldean daukagu, eguerdion Irati. Kaixo, bai, eguerdion Leire. Lehenik eta behin, film laburrak maite dutenentzat, Korterraza, jaialdia, hasiko da aurki Gasteizen, baina ez soilik proiekzioak, kontzertuak ere eskainiko dituzte. Hori da, bai, Korterraza film laburren jaialdi ibiltaria hasiko da laizter, datorren ostegunetik aurrera zuzen, eta Arabako 38 herritan izango da. Jaialdiak aurten, azkenean bai, aire zabaleko zinema handi bihurtuko du bihurtuko ditu Arabako hainbat plaza eta kale, eta zuk zeuke esan bezala, emanaldiei dagokionez, publikoak aire zabaleko 3 saio izango ditu, askoen urteko lanik aipagarrienekin, baina musikari dagokionez ere, kartelak proposamen nabarmenak ditu, eta besteak beste ditugu Harlem Gospel Traveler, Niña Coyote eta Maiz taldeak, ezta? Eurek egongo dira kartelburu, baina gero beste batzuk ere izango dira. Gainera, abuztuaren amaieran, izan ere irailera arte luzatzen da jaialdia, abuztuaren amaieran gai sozialei buruzko film laburrak ere ardatz izango dituzte. Irailaren hasieran emango dituzte gai sozialekin harreman gehiago duten Korterraza horretan, Korterraza sensibilita izeneko sailean, eta irailean baita, sensibilitaren ostean, Korterraza txiki emango dute edo aurrentzako proposamenekin egindako saia. Eta gainera, testu inguru honetan, dagoeneko ezagutzera eman dute baita ere, Gasteizko eta Arabako edizioen artean banatuko diren 10 sarietako lehena, eta hau da, Euskara saria. Aitor Gametzok zuzendutako Berak Baleki filmak lortu du saria, Martinen istorioa jorratzen duen filmak, eta euskarazko lanak zabaltzen laguntzeko helburuarekin, edizio honetan jaialdiak Trumoiak filma, Iker Magutegirena eta David Pérez Zainudoren Batioz ere eskainiko ditu. Beraz, datorren ostegunetik aurrera, Korterraza film laburren jaialdia, Gasteizen bertan hasiko dena, datorren ostegunean Arti Museoan. Horixe Gasteizen eta Zarautzen kale antzerki jaialdiari hasiera eman zaio dagoeneko.
Bai, atzo bertan eman zitzaion hasiera jaialdiari, uztailaren 2 arte luzatuko dena, larun batera arte. Eta, bueno, duela aste batzu dagoeneko Gasteizen kalde arte izan genuen, kaleko arteen jaialdiari, denboraldiari hasiera emanez, kalealdia izan dugu eta dugu egunotan Bilbon, joan den astean aipatu genuen bezala, eta esan bezala, bai, hilabete honen bukaeran eta hurrengoaren hasieran goi mailako antzerki konpainiek hartuko dute Zarautz ikuskizunez beteta. Diziplinen oreka bilatu nahi izan dutela azpimarratu dute antolatzaileek, ez bakarrik antzerki artestenikoa, baina baita ere zirkuko hainbat emanaldi, txontxongiloak sartu dituzte, formatu bereziko ikuskizunak, eta gainera aur gazte eta helduei zuzendutakoak, ezta? Publiko baita ere zabalagoari eramateko antzerkiak. Gaur egun badakigu, kosta egiten dela antzokiak betetzea, orduan, igara kale jaialdiak, onlako jaialdiak, arte eszenikoan jaialdiak, aukera paregabeak direla antzerkia publikoaren gana eramateko. Eta 29. edizio honetan, 29. badauka aurtengoa Zaruzeko antzerki eta antzaialdi honek 3 egunetan antolatu dute, eta batez ere, ikuskizun gehienak Malekoian, Villa Manuelan eta Muñoan eskainiko dira. 13 ikuskizun, 12 konpainiaen eskutik, eta Euskal Herriko konpainiez gain, Katalunia, Madril eta Alakantetik ere etorriko dira. Beraz, egunotan aukera baduzue, bildu Zarautzera, izan ere gainera, arduradunek eta antolatzaileek azpimarratu dute, aurten gauari eman nahi izan diotela protagonismoa, eta basua, piroteknia eta argiekin ere jolastuko dutela gaueko ikuskizunek. Osondo Irati, 2 hitzordu horiek agendan apuntatu ditugu dagoeneko, mila esker beste behin gurean izategatik. Osondo, eskerrik asko zeuei. Eta musika alorrean, Euskal Herria zuzenean festivala Irizarren bueltan izango da, asteburu honetan, ezagunak diren taldeekin eta talde berriekin ere. Julen Oiarburu EHZ-etako antolatzailea da, eta pantaiaren beste aldean daukagu. Eguerdion, Julen? Eguerdion. Aipatu dugu ezta, kartela bete-beterik datorrela aurtengoan ere, gogotsu izango zarete gainera etenaldiaren ostean. Hori da, muntaketak hasik bukatua dugu hor, laguntzaileak momentu horretan ari dira tope azken detaileak eta gauzak egiten, lanak egiten, beraz egikitan gira hor hastea festivala. Musika zaratago, beti bezala, eskaintza zabala ere prestatu duzu aurtengorako, ez da? Hori da, EHZ ez da bakarrik musika festival bat, lekua uzten dugu edo espazio bat eskaintzen dugu ere kultura forma desberdinei, izanen da antzerkia, zirkoa, dantza, baita ere ez da baidak, beraz hor ere urtero bezala isarrin badugu ospitalea etxean ez da baidak zain dira, beraz hainbat gaien inguruan, zapatistak, emazte laboraren inguruan ere soarsaldi bat izanen da, beraz EHZ ez da bakarrik musika, baizik eta enitzez gehiago. Eta sarrerak dagoeneko ia gortuta egongo dira, ez? Dagoeneko zenolako erantzuna izan du jaialdiak? Erantzuna ikusiko, gero bihar, momentuko zezaki gure sobera, aro edera emaiten dute, guraldi edera emaiten dute, beraz alde horretatik biziki konten gira, baina ikusiko bihar pizkat sorpresa izanen da. Osondo, bihartik aurrera ikusiko dugu beraz, zenolako harrera izan duen EHZ festival horrek, eskerrik asko Julen, beste behin gurean izategatik. Esker zede. Eta oraindik ere sarrerarik ez baldin baduzu, lasai egon izan ere, Hamaika Telebistako Instagram kanalean, zozketa bat egiten ari gara, 6 zozketa bikoitz, 6 sarrera bikoitz zozketatzen ari gara, eta bihar izango dugu, zein izango den irabazlea. Esan bezala, gure Instagrameko kanalean dituzue jarraibide guztiak eta gaur, osteguna, badakizue Hamaika Telebistan ere, beste hitzordu garrantzitsu bat duzuela, musika zuzenean, zaioarekin zuzen ere, eta beti bezala, pantaiaren bestaldean, bat egingo dugu Koldo Otamendi aurkezlearekin. Eguerdion, Koldo? Eguerdion, Leire. Gaurkoan zer dakar saioak? Gaurkoan Burutik taldea izango dugu protagonista, Nafarroan sorturiko talde gazte bat, eta 15 segundu izeneko diskoarekin, agertu zaigula musika panoraman. Baina talde berria da, ala aurretik ere badu ibilbidea? Talde berria da, baina aurretik badu ibilbidea. Hauek leno Burutik jota izena zuten, eta batez ere erromeri giroetan ibiltzen zen taldea zen. Euskal kantu tradizionala jotzen zituen, rock eta pop kantuak ere zuzeneko emanaldietan, eta esan daiteke erromeri o dantzaldi taldea zela. Iristen da taldean momentu bat non kantu propioak egiten hasten diren, eta hor dator garapena Burutik jota taldetik, Burutik taldera.
Eta zen nabarmenduko zenuk, zein da taldearen bereizgarria? Bi bereizgarri nabarmenduko nituzke. Alde batetik, akordoiaren erabilpena kantuetan, gure Euskal Herrian ohikoak dira igual trikitia eta rocka edo popa nahasten dituzten taldeak, hor Linton Townetik, Esne Beltzara eta beste hainbat talde erabiltzen dituzte, baina hauek trikitia ez akordoia erabiltzen dute eta akordoia ematen dio beste puntu bat kantuei, ez? Era berean akordoia erabiltzen dute bai akordoi bezala, sintetizadore bezala erabiltzen dute ere, eta ere gitarraren funtzioak egiten ditu. Hori izango zen puntu bat, eta bestaldetik ahotsen erabilpena taldeak ez du abeslari bakar bat, taldeak 4 abeslari ditu, kantu bakoitza igual taldekide batek kantatzen du, eta taldekide bakoitzak badu bere nortasuna ahotsetan, ez? Eta zentzu horretan ere azpia ahotsen presentzia handia da taldean. Beraz, hortik kokatuko nuke taldea irizpide horietan. Horixe, gaurko saioak dakarrenaren aurrerapen txiki bat, eskerrik asko, Koldo Otamendi. Eskerrik asko zuei. Gogoratu 8:00 eta gaueko 10:00 ere ikusteko aukera izango duzuela, musika zuzenean saioa, eta hain zuzen burutik taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, gurekin izango dugu Ester Saavedra, Osakidetzan arloko ELA sindikatuko arduraduna da bera, orain arte. Pauso hemendik esira, eta jauzi batekin aski da, 11. ez egozteko berrua isladari. Beraz argitzekin dezala, denbor gaztenaren ezpala, usten duko baitira, irakatzen ari da, iraganeko aldetik lehen dela, une ororekin dator bera, borratzaren pixua. Denboraren jola sankerran, propio joan gintezke izera, edo iparra galtzera, liparraren sortean, iraganeko
Eta egunero legez eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ester Saavedra, Ela sindikatuko ordezkaria Osakidetzan, eguerdion. Eguerdion. Beno, Osakidetza desegiten ari dela, salatu duzue behin eta berriro, azkena igandean egin zenuten manifestazio horretan, sindikatu guztiek deituta, dena den osasun sailak halakorik ukatzen du, behin eta berriro. Zer gertatzen ari da? Deskonexio bat dago politikarien eta herritarren artean, ala zer egozten diozue ukapen sistematiko hori? Bueno, esan dezu deskonexioa dago, laguk ez dugu uste deskonexiorik dagoenik, benetan honen atzean dagoena da, benetako errealitatea eskutatzeko ahalegin bat. Orduan, Eusko Jaurlaritzatik beti saltzen digute kudeatzeari onak diala, eta askotan eman izan diguten irudia da Osakidetzaren kalitatea bikaina dela. Gu aspaldi gabiltza, desegitea salatzen, pasatzen ari dena salatzen, eta gainera ikusten dugu, garai batean Eusko Jaurlaritzaren ustetan gu ginean hori salatzen gendun bakarrak, baina uste dugu momentu hontan gizartean dagoela, gizarteak ikusten dula, eta argi dagoela ze pasatzen ari da. Aspalditik datorren kezka eta salaketa da, esan bezala, beraz aurreikuspen faltari egotzi dakioke egoera? Aldi batetik aurreikuspen falta eta bestaldetik ere plangintza bat. Nik uste dute Sagarduiren hitzek oso ondo islatzen dutela, benetan honen atzean dago nadala plangintza bat, osasungintza publikoa desegiteko plangintza bat eta ibilbide bat. Eta, baina esan genezake osasun sailak justifikazio ezberdinak bilatu dituela eta aitzaki perfektua topatu dula langile falta horretan. Egia da, aurreikuspen falta egon dala eta hori dala eta familiako medikuen falta daukagula, baina hori ikusitekeen, gu azkunaren garaian jasi ginean bai gainean jartzen medikua faltako ziala, ikusita jubilazioak argi zegon, konparaketa bat eginez, mirren artean eta jubilazioen artean mediku horien falta egongo zala, baina Eusko Jaurlaritzarentzat ez da inoiz izan lehentasun bat. Beraien aitzakia izan da, Madrileko eskumen bat dela, baina denok ikusi izan ditugu, azken aldian EAJ, EH Bildu bera, Madriletik ekarretako akordioak, beraien bosken truke, baina ez da izan inoiz lehentasun bat, baina guk esan bezala uste dugu bilatutako egoera bat dela, aitzakia dalako, beste era batean justifikatzeko oso zailak izango liratezken gauza batzuk mahai gainean jartzeko. Langile falta nabarmendu duzu, behin eta berriro, osasun sailak ere hori sebera onartu du, zuzenan edo zeharka bada ere, bokazio faltan jarri da batzuetan arreta, bokazio falta dago? Nik uste benetan dagoena esan bezala perfil batzuk, langile gutxi daude edo profesional gutxi daude perfil batzuetan, baina uste dugu benetan dagoena dela lan baldintza egokien falta edo lan baldintza kaskarrak. Gu ikusten duguna da, dauden langileak erakarri beharrean horiek kies egiten dutela eta bilatzen dituztela, dijoaztela edo osasunkintza pribatura, edo beste espezialitate batera, edo inkluso atzerrira. Orduan uste dugu, lan gainkarga sistematikoa dagoela, egonkortasun falta, benetan falta dana dira lan baldintza egokiak hemen gogoratzea ja, 2019an lehen arreta kaleratera zala, 3 greba egun egin zituela, eta hori izan zen 2019an, 2022an gaude, eta egoerak okerrera egin du. Lan baldintzei dagokionean nolako izan daiteke lehen arretako profesional baten jardun bat, eguneroko bat? Oso gogorra, lan baldintzak oso kaskarrak dira, lan gainkarga sistematiko bat daukate egunero. Nik azpimarratu nahiko nuke ere, langile faltan aitzaki hori, osasun sailak ere erabiltzen dula, falta hori ez dagoen kategoria batzuetan ere bai, eta adibide bat jarriko dut, administrarien kasuan, badaude administraria kontratatzeko, baina kolektibo horrek ere pairatzen du gainkarga sistematiko bat, eta egunero ikuste ditzakegu hor dauden ilarak, mostradoretan, edo ambulategi batera deitzen dugunean, zelako zaila egiten zaigun telefono hori norbaitek hartzea. Hortik aurrera, gainerako kategorietan gauza bera, lan gainkarga sistematikoa, horrek eragiten du estresa, eragiten du frustrazioa, ezin dezulako zure lana behar bezala egin, mediku batek ardatu ditzak egunero 45 bat paziente, uda garaian igual zenbaki hori izan daiteke 60 ingurukoa, eta esan bezala langileak erakarri behar ditugu, eta osasun sailak mahai gainean jartzen du gauza bakarra da, osasungintza publikoa desegitea eta langileen lan baldintzak prekarizatzea.
Ildo horretatik ere azaldu duzue lehen arretako osasun zerbitzua askotan erizaintzako langileek betetzen dutela. Bueno, hala da, eta guretzako gainera oso larria da. Horren atzean dagoena da, aurrezteko borondatea, denok dakikun bezala, mediku baten soldata eta erizain baten soldata, kopuru horiek ez dira berdinak, ez da antzerakoak ere. Sagarduik botasun hori zetorrela, gu argi daukagu hori jadanik gure artean badagoela, ez dela etorri behar. Asteburu hontan, igandean, Amurrio eta Laudioko paketan, erizaina bakarrik zeuden, ez zegoen medikurik. Nik goraipatu nahi dut erizainen kualifikazioa, gaitasunak eta merezi duten aintzatespena. Baina egia da, erizain batek ezin dula mediku bat ordezkatu, eta horren hartzean dagoena bai da, lehen arretaren desprestigio hori. Ze saltzen dana da, edo osasun sailak saltzen duna da, edo nork egin ditzakela lehen arretako funtzio horik. Eta nik uste ez dugula imaginatzen onkologoaren gana jutea eta erizainak bakarrik gu hartatzea. Baina hori lehen arretan mahai gainean jartzen da. Eta esan bezala guretzako oso larria da eta horren atzean dagoena da aurrezkirako borondate bat. Esaten da, ez da lehen arreta dela osasungintzarako lehen sarbidea, lehen atea. Egoera honen aurrean zenolako ondorioak pairatzen dituzte herritarrek? Zenolako ondorioak dakar guzti honek? Nik usteak ikusten degula murrizketak datozela, orain uda garaia dator. Uda garaia oso gogorra da osasungintzan orokorrean, baina lehen arretan bereziki. Ez dira oporrak ordezkatzen, hor geratzen dian langileak egin behar dute beraien lana, gehi lankide batzuen lana, adibidez, izan lehike ambulategi batean 11 medikuetatik igual 4 lanean egotea, eta gainerako kategorietan bakarrik gauza bera. Eta ze pasatzen da, murrizketa horiekin lotuta, edo gainkarga horrekin lotuta, murrizketak datozela gizartearentzako murrizketak ere mahai gainean daudela. Udan ere ordutegiak murriztu egiten dira, ambulategi batzuk ixten dira, horri lotuta pak batzuetan aplikatutako murrizketak ikusita hemen Bilbon, Zumarragan, San Martinen, zer dakar, azkenean dakar, gaixo hori jotzen dula ospital bateko larrialdietara, eta larrialdi horiek kolapsatu egiten diala. Hau kate bat da. Eta, esparru bat ondo ez dabilen einean, beste guztiak ere gainkargatu egiten dira. Pandemiaren ondotik ez etenaldia izan zen esaterako ebakuntzak egiterako orduan, eta zerbitzuri guztiek martxa hartu dute, ala egoera berberean daude? Ez dute martxa hartu. Esan bezala, osasungintza publikoan, Osakidetzan kasu honetan, gainkarga sistematikoa daukagu. Hor, etenaldi bat egon zen, pandemiak ekarritako arretari aurre egiteko, baina hori ez da berreskuratu. Gainera plantillak ez dira indartu, langile kopuruen aldetik berdin gaude, eta lana ez da berreskuratu, eta gaixoak kasu askotan itxaroten jarraitzen dute arreta jasotzeko. Eta hori lehen arretan oso deigarria da. Gero eta gehiago kostatzen zaigu, hitzordu bat lortzea gure medikuarekin, eta hori oso larria da. Egoera honek osasun pribatua indartzen du? Osasungintza pribatua? Noski baietz, seguru baietz. Osakidetzako desegite honen aurrean, gizartean, herritar asko eta asko jotzen dute alduten einean osasungintza pribatura. Hor azpimarratzea denok ezin degula, aseguru hori ordaindu, baina aldunak egiten dula. Hor azpimarratzea azkeneko 2 urtetan 8%ko igoera izan dula osasungintza seguru pribatuen kontratazioa. Eta, gure herrian, herri hontan, gizartearen 22%ak osasungintza seguru pribatu bat daukala. Eta hori oso larria da, gu argi daukagu desegite honekin batera osasungintza edo privatizazio bat datorrela, osasungintza pribatuaren negozioa datorrela, ze batzuentzako gure osasuna negozio iturri bilakatu da. Horren aurrean, besteak beste aurreko igandean egin zenuten manifestazio horretan eskatzen zenuten osasungintza publikoa bermatzeko, indartzeko, inbertsioak handitzea, ez? Aurrekontuetara begira, ez? Datuetara begira, zein panorama dago, zein da argazkia? Europar Batasuneko azken muturrean gaude inbertsioari erreparatzen baldin badiogu. Europar Batasunean, barne produktu gordinari erreparatuta, sortzen dugun aberastasunari erreparatuta, inbertsioa da bataz bestean 7%. Espainiar estatuan 6% da. EAen 4,9%. Horrek isladatzen du, Grezia edo Malta bezalako herrialdeen atzetik gaudela.
daukagun arazo larri bat da inbertsio falta hori, eta lehentasunak beste batzuk diala, osasun sailarentzako osasungintza publikoa ez dela lehentasuna, eta hori da mahai gainean daukagun arazo larri bat. Osasungintza publikoaren etorkizuna zein puntura arte ikusten duzue kolokan? Kezkatzeko egoera batean gaude. Nik uste dut gaudela egoera oso kritiko baten, lehen arreta desegiteko bidean dago, eta gainerako arreta mailen egoera gero eta kaskarragoa da, murrizketak datoz, eta uste dugu gaudela momentu baten non etorkizuna kolokan dagoen. Egoeranen aurrean, aipatu duzun bezala, hilabeteak urteak daramatzazue egoera salatzen, protestak egiten, mobilizazioak egiten, sindikatutatik lan egiten, baina esaterako berriki, Gotzone Sagardui osasun sailburuak adierazi du ez dela grebak egiterako unea, elkarrizketarako unea dela, mahai sektorialean ez duzue parte hartzen, zein da egoera? Nik galdera bat botako nioke Sagardui andereari, esango nioke, beraren ustetan noiz izango litzake greba bat egiteko momentu egokia. Behin da berriz entzuten diogu mantra hori, beraientzako edo Eusko Jaurlaritzarentzat inoiz ez da greba bat egiteko momentua, eta bigarren galdera bat planteatuko nuke. Ze gehiago gertatu behar da osasungintza publikoan greba baterako momentua izan dadin. Egoera oso larria da, eta guri gustatuko litzaiguke benetan mahai gainean proposamenak egotea eta benetazko elkarrizketa eta negoziaketa bat egotea. Grebara jotzen dugu ez daukagulako beste erremediorik. Mahai horretan formaz haratago ez dago elkarrizketarik, ez dago edukirik. Gaur bertan mahai sektorialeko deialdi bat zegoen, erabaki dugu ez jotea, gure aldarrikapenak ez daudelako sartuta gai zerrendan, eta igandeko manifaren ostean edo manifestazioaren ostean, hain larria da egoera, lehen arreta ez dagoela sartuta gai zerrenda horretan, eta Osakidetzak ez daukala borondaterik horren inguruan hitz egiteko. Orduan gustatuko litzaiguke benetan beste bide batzuk edukitzea egoerari konponbidea emateko, baina ez digute beste biderik usten edo ez dugu beste irten biderik ikusten. Puntu honetan, orduan, nola ikusten duzue etorkizun hurbila? Nola askatu daiteke korapiloa? Guk uste dugu politikak errotik aldatu behar diala, eta Eusko Jaurlaritzaren eta Osasun Sailaren jarrera erabat ere aldatu behar dela. Gu, dakizuten bezala, sailburuaren dimisioa eskatu dugula, uste dugulako, egiten duen planteamendu bakarra dela murrizketak aplikatzea eta lan baldintzak prekarizatzea, baina egia da, aurpegi aldaketa batekin ez dugula zer konpontzen, eta benetan aldatu behar dana da dauden politikak, osasungintza publikoaren inguruan dauden politikak, inbertsioa indartu, lan baldintzak hobetu, plantillak handitu, eta horretara ez baldin bagoiaz, esan bezala, osasungintza publikoaren etorkizuna kolokan dago, arazoa datorzen urtetan areagotu egingo da jubilazioak direzela eta benetan beharrezkoak diala konponbideak. Kontrako norabidean ulertzen dituzue beraz, Gotzone Sagardui sailburuak esandakoak aurreko asteetan, kultura aldaketa horri buruz? Guretzako zoritxarrez etxan sorpresa bat izan. Gu bertan kontatuzuna urteak daramazkigu salatzen eta benetan ikusten dugu badatorrela. Uste dugu, berak lehenbiziko aldiz benetan kontatuzula zer zetorren. Guretzako kultura aldaketa edo berak erabilizun hitz hori definitzeko zer datorren. Guk argi daukagu datorrena direzela murrizketak eta lan baldintzen prekarizazioa, ez kultura aldaketa bat. Eta benetan esaten duenean kultura aldaketa behar dela, uste dugula, esan nahi dula, gizarteak ontzat eman behar dituela murrizketa horiek eta prekarizazio hori. Eta gizartaren implikazioa nola ikusten duzu gai honen aurrean? Guk esan bezala garai batean bazirudien sindikatuok bakarrik ikusten geritula gauza batzuk, eta gainera bazegon mantra hori lehen aipatu deguna, osasungintza publikoa herri hontan oso indartsua zala, kalitatea handikoa. Nik uste gizarteak ikusten dula, gizarteak sufritzen dula, gizarteak pairatzen dula, gizarteak kontziente izan dela momentu honetan, eta nik uste dute pandemiak horretan ere lagundu digula. Pandemia etorri izan, eta hori ikusi izan zelako osasungintza sistema gereukala. Orduan nik uste implikazioa handia dela, gero eta handiagoa, igandean ikusi gendu manifestazioan, eta nik uste honek osasungintza publikoaren egoerak interpelatzen gaitula langile bezala, baina bebai gizarte bezala eta gaixo bezala, ze bizitzako momenturen baten
denok jotzen dugu osasungintzara, ze denok behar dugu arreta hori. Hemendik aurrera ere mobilizazio gehiago aurreikusten dituzue? Egia esan ez dugu beste biderik ikusten, gu mobilizazioekin jarraituko dugu, kalean jarraituko dugu, eskatuko genioke osasun sailari jarrera aldatu dezan eta benetan proposamena jarri ditza mahai gainean, plangintza bat egin dezan, ze behin da barriz izaten digute, ez dagoela, adibidez medikuri, guazen plangintza bat egitera, behar ditugun perfil horiek erakartzeko, benetan lan baldintza duinak eskaintzeko, ni zenbaki bat aipatuko dut. Berriki egindako azterketetan, familia medikuetako plazetarako 1.500 pertsona aurkeztu dira azterketak egitea. Esan nahi dut, langileak egon badaudela, ez asko baina egon badaudela, eta egin behar duguna da horiek erakarri, eta benetako plangintza batekin etorkizuna bermatzeko. Ester Saavedra, ELA sindikatuko ordezkaria Osakidetzan, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara, eguneko solasaldearekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Nekane Gartzia eta Ibon Meñika. Orain arte. Gasteizko Jan Eder Euskararen Etxeak 8 urteko ibilbidea eta gero bere ateak itxiko ditu. Lazarraga Kulturelkarteak lanean diardu kulturgune euskaltzale berri batean, Gasteizko Kafe Antzokia, Errementari kalean kokatuko dena. Euskal kultura erakusteaz gain, bertan sormena sustatu da eta Euskal Herri osoko sortzaile eta kulturzaleentzat erreferente bilakatu da Jan Eder. 8 urte hauetan zehar egindako lana, jarduerak eta proposamenak ezagutzeko Iker Duran administrazio eta kudeaketa arduradunarekin bildu gara. 2014 urteko amaieran hasi ginenean, nahiko hilabete, esan bezala, zailak izan ziren, ez? Dena ondo zehaztu behar izan genuen, proiektuaren helburuak ondo finkatu, oinarri bat izateko, eta horiek aintzat hartuta, hasi ginen poliki-poliki programazio bat antolatzen. 5 helburu finkatu genituen, alde batetik Euskararen erabilera bultzatzea, euskarazko kultura sormena sustatzea, euskara normalizatzen dauden eragileekin elkarlana endotzea, kultura erreferente bat izatea, erreferentzialtasun hori lortzea guretzat ere garrantzitsua zen, eta 5. zen euskara eta beste hizkuntz gutxituak aztertzea. Orduan, 5 helburu horien inguruan lanean ibili gara 8 urte hauetan, eta helburuak ez ezik ere, nola ez, publikoak ere kontuan izan ditugu, ez? Eta gero, ere azpimarratzekoa, urte hauetan, sortzailei zuzendutako jarduera asko edo jarduera antolatu ditugula. Guretzat lehen esan bezala, euskarazko kultura sormena sustatzea edo suspertzea oso garrantzitsua da, eta azken urte hauetan egitasmo ezberdinak martxan jarri ditugu, ez? Adibidez batera, egin leku, toparaba, taulara. Eta ikusi duguna da, eta uste dugu hemen ere proiektu honeko Jan Euskal Etxeak bere ekarpena egin duela, orain dela 8 urte zegoen egonarekin alderatuz, Gasteizen aurkitzen dugula euskaraz sortzen duten pertsona gehiago. Gasteizko Kafe Antzokia proiektua lantzen, Lazarraga Kulturelkarteak 10 urte baino gehiago daramatza, hasieratik berez elkartea horretarako propio sortu zen. Eta, urte hauetan, zalantzarik gabe, Jan Eder Euskararen Etxean egindako lanak eskarmentu handia eman dio elkarteari dena asko hobeto lantzeko. Horrez gain ere, beste kulturgune batzuetako ordezkariekin elkartzen egon gara, eta eraikin bide bergara jauregian kokatuko den kulturgune berri horretarako proiektu sendo bat dauka elkarteak. Proiektu honen beharra gehien bat horregatik zetorren, ez?
ikusten delako, aspalditik ikusten delako, hirian gabezi bat dagoela euskal kulturari dagokionez, ez? Askotan, igual beste Euskal Herriko beste lurraldeetan ekoizten diren gauza guztiak ez dira Gasteizera iristen, eta, sortzi urte hauetan uste dugu Jan Euskan Etxea maila handi batean gabezi hori bete egin duela, eta Euskal Herrian ekoiztu diren proiektu ezberdinak Gasteizen lekua izan dutela, plaza bat izan dutela, baina, beti izan dugun bezala guk bi zutabe osatutako proiektu bat irudikatzen genuen, alde batetik Euskaren Etxea eta beste batetik Kafe Antzokia, eta Ruide Bergara Jauregi horretan uste dugu, proiektu hori beste dimentsio bat hartuko duela, eta horren ondorioz, hirian euskal kulturak presentzia handiago izango duela. Guzti argitan hautsa izan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura.
noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta egunero bezala solasaldiari ekingo diogu jarraian, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Nekane Gartzia, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Igor Meñika, eguerdion. Hala, nekarri. Memoria demokratikoari buruz hitz egiten hasiko gara, memoriaz, izan ere, astean zehar izan da albiste ezta, EH Bilduk Espainiako gobernuarekin adostu egin dutela, Ezkabako gotorlekua eta baita ere Donostiako Lakumbre jauregia memoria gune bihurtuko dutela, eta atzokoan bertan Lakumbren izan zen Mertxe Aizpurua EH Bilduko Kongresuko bozeramailea, Josi Lazaren anai Arrebekin eta horrelako adierazpenak egin zituzten. Jauregia dakizuen bezala Donostiako udalaren esku uztea adostu dugu Espainiako gobernuarekin memoriagune bat izateko, eraikin hau. Eskualdatzea udalaren gain urtebeteko epean egingo da, horrela adostuta dago ere, eta gure ustez berri pozgarria da, aurrera pauso bada memoria inklusibo, behar dugun memoria inklusibo horren baitan, aspaldiko aldarrikapen historikoa delako eta iraganeko gertaerak aitortzeko ere baliogarria izango delako, eta ahaztutako biktimei, ahaztuta dauden biktima horiei erreparazioa emateko ere. Ezin dugu ahaztu, hemen bertan galeko kide batzuk Lasa eta Zabala torturatu zutela, gerora akabatu zutela beraiekin eta kare bizian lurperatu zituztela. Eta ezin dugu ahaztu ere, Frankok erabiltzen zuela eraikin hau, beren Donostiako udaldia egiten zuen bitarte horretan, beraien errezepzioak edo harrerak egiteko. Jauregia hau herriarentzat berreskuratzea simbolikoa bada, baina simbolikoa izateaz gain badu ere beste balore bat, eta da hainbeste ukatutako errealitate isilarazi hori nolabait azalareztea. Hortxe Mertxe Aizpuruaren hitzak historiaren errepaso hurbila eginez, eta aipatuz ezta balio simbolikoa baduela, baina hortik haratago ere balioan jartzeko moduko adostasuna izan dela. Zuentzat zer suposatzen du adostutakoak? Bueno, berak esan du, azkenean balio simbologikoa dauka, bai ondo dago, albistona da, baina nik behintzat pentsatzen dut Espainiako gobernuak zerbait gehiago egin behar du eta zerbait gehiago eskatu behar dugula. Eta azkenean irudia da, pixkat salmenta elektorala, zuk niri boskak ematen baldin badidazu, zuri emango dizut honako gaiak buruz, eta ni behintzat pentsatzen dute sakonago eta azterketa bat egin behar da, eta bebai Euskal Herriko alderdiak gehiago eskatu behar dute Espainiako gobernuari, zementxan azkenean nik horrela iruditzen zait eta ikusten dut pixkat migajak, azkenean izugarrizko kalte egin dute hemen Euskal Herrian, eta bai, aurrera pausok ematen ari dira, baina azkenean ez da justizia egin, eta nik uste ez dela justiziarik egingo, eta bai, albiste hona da, baina pixkat salmenta elektorala bat edo bestelako gauzak iruditzen zait. Bai, egia da, hainbeste kosta egiten dan kontu batek, emaitzak berri pozgarri bat izan baiteken, baina evidentemente gaur egun orain gauza asko daude egiteko, ez. Nik, hiru gogoeta edo jarriko nituzke, batetik, abia puntu moduan jartzea zein dan orain arte ukin dugun egiteko marko legala esan ezagun, ez? Osa, oindela 14 bat urte
memoria historikoen inguruko legedien martxan jarri izan zen, Zapatero izan zen, PSOE izan zen indarren jarri zegoena, orduan ere modu partzialean hankamotz eta nahiko berandu heldu zen legedi bat izan zen, eta maila batean baitere horrek kritika asko sortara zituen, ez? Egia da, berantia izateak ekartzea izan duguena da, eta gaur egun horrelako egoerak baitere, nahiz eta berandu heldu badien, edo nahiz eta gonak izan daitezken, baina berandu heldu izanak ekartzen duen galera, ez? Nik gogoratu beharko genuke, zenbat jende, zoritzarrez biologikoki, ez? Iratu izan dituztenek horrelako egoerek, joan izan diren, eta ez dutela horrelako egoera bat ezagutuko, eta horrelako balintza batzuk edo ikusiko, ez? Eta orain dela gutxi, putxuek bururatori zai, Josefina Lamberto, orain dela azte pare bat edo hilda, eta aitortza eta reparaziorik gabe, ez? Hilda, berak eta bere familiak beratu izan zuena, eta nahiko simbolikoa den elementu bat da. Bigarrena, nik uste dut hor, badago beste aloko elementu bat, igual, agian ez duen hainbesteko, ez dakit, simbologiak eta barra oso potentea direlako, oso sanguratsua direlako, baina badago igual bestelako, lerroen artean egon daitezken bestelako elementu batzuek baiteren ikuste dut azpimarra berezi eskaintzen behar dutenak, ez? Eta bestelako bat da, zein aplikazioa beraren noiteko denbora muga baitere, ez? 1983 garren urteaz, ez? Mintzo gara. Eta ez litzateke izan beharko, ez dakit, ez? Azpimarra berezia eukin beharko lukena, balni eta ezagutuko ez bagenuko, Estatu Espainiarra batez ere, zelako marko, ez? Markoa morala eta etikoa eta politikoa eta ideologikoa esarri izan duten bestelako mugarri batzuen bueltan, ez? Eta gogoratu behar dut, bere momentuan baitere, legedia bera baitere martxan jarri zenean, mugimendu memorialistak baitere hori sano kritikatu izan zuela, eta hori izan zen kritikari zorrotzanetariko bat, ez? Hau da, 78ko erregimena eta nolabaitere frankismoaren mugarri ez historikoen bueltako urte horietan ezela ezer bukatu. Eta nolabaitere, 83 arteko tartean, debate gehiago sortaraz nezakeen, baina 83koa zen adostu izan den, maila batean baitere agerian usten du, Estatu Espainiarretik batez ere, esarri izan den nobaiteko marko ideologikoaren inguruko kuestionamendu bat, ez? Hau da, beraz, 75ean Franco hil zeneagaz, esan ezer bukatu. 77ean ustezko demokraziaren nobaiteko abiapuntua jarri zanean ez da ere, 78ko erregimenaren forma politiko konstituzionala mozitzaioan ez da ere, orduan, 80, 81, 82, 83 garren urtetan, beraz, giza eskubideak modu sistematiko batean, zapaldu izan ziren, gertaera batzuk egon ziren, eta horren lekuko horrelako adibideak, ez? Eta ez da bai da, seguramente gehiago luzatuko genuke, baina gutxienez gaur egun dagoen elementu arte, ez? Eta gero hirugarrena, ez? Eta da, nik uste dut, herri honetan gauza asko dauzkagu eraikitzeko, memoriaren ikuspegitik, gauza asko dauzkagu berreskuratzeko, eskuratzeko, egiteko, baina badago elementutariko bat oso lasgarri izan dena, modu sistematikoan aplikatu izan dena, eta azkeneko urteetan agendan esan dezagun erdiguneago hartu izan duena, baina oraindik orain gauza asko daukala egitea, eta dela torturaren aplikazioa. Eta da, estatu ustezko demokratiko batek, bere indar polizial ezberdien bitartez, modu sistematiko baten aplikatu duten urraketa sistematiko bat, eta horien bitartez nolait ere, gerraren logikaren eragitze bat edo gauzatu izan duena, ez? Eta lakumbre bera, horren lekuko handienetariko bat bada, ez? Eta zoritzarrez, oraindik orain badago gauza asko egiteko. Larun batean bertan, Nafarroan, Iruñan egin zen mobilizazio bat, Nafarroan torturatuak izandako sareak adierazi izan duena, bereiek eskuratutako informazioen arabera, 1001 nafartarrek modu sistematiko baten jaso izan dutela edo pairatu izan dutela tortura bera, urtetan eta markadetan. Eta markada horiek 83tik haratago doaz ere, ez? Orduan, oraindik orain gauza asko daude, ez? Eta memoriaren ikuspegian, nik uste dut, azkeneko elementu moduan, azkeneko astan baitera ikusten ari gara gertaera batzuk, ez? Bruselara joan izan dira talde memorialista ezberdinak Argentinako kereilaren konturako aldarrikapena baitere zabaltzera, tartean martxoak 76 emon zeneko gertaera baten esponenterik argintariko bat, datorren astean San Ferminak dira, dana da osposik San Ferminak ospatzen dirako berriro, baina San Ferminetan Germán Rodríguezen oroitzapena berriro ere mahaigainatuko da, eta 78ko aitortza hori oraindik ere egin gabe dago, erreparazioarik egin gabe dago, beraz, zelan bait honek adierazten duena da,
lan handia badagoela egiteko norabide askotan, ez? Pausu bat bai, errealidadeak baita ere apurtxu eta astinditzen dituela, baina gauza asko daudela egiteko plano ezberdinan. Instituzionaletetik abiatuta ere, aitortza instituzionalik gabe, gauza asko egin daitezke, baina hor erantzukizun handi bat dago alderdi politikoen partetik, ez? Beraz, urratxiki bat, baina bide luzea oraindik ere egiteko, ez dakit nekane zerbait gehiago gaitu nahi duzu? Azkenean politika publikoa baldin ez badago simbologikoko horren gauzei buruz, azkenean simboloak geratzen dira eta ez dago politika publiko sakon bat egiten eta ez dira gauzak erreparatzen. Eta azkenean horregatik nik izaten nuen pixkat iruditzen zitzaidala elektoralki edo momentu puntuala geratzen direla oso motzak, ez? Eta azkenean politika publikoak egin behar ditu instituzioak, Espainiako gobernuak, eta ez bakarri hori, ematen dizut hau, eta izintzen zara ez dakit zenbat hilabete, baina eske gero daude beste gauza asko torturari buruz, eta gaur egun ere gertatzen diren gauzak eta. Joko politikoan ere, irakurketa ere egin daitekela. Gaiz aldatuko dugu eta asteburura begira jarriko gara, izan ere larun batean gure esku dagok eta baita ere Kataluniako ekimen desberdinek egingo duten Pirinioetako bidea, izeneko martxa, Pirinioak argiztatuko dituzte, 300 bat gailur, Euskal Herria eta Katalunia artean lotuko direnak argiztatuko dituztenak eta zein da xedea, ez? Erabakitzeko eskubidea berriro ere mahai gainean jartzea, eztabaida publikoaren erdigunean jartzea hain zuzen ere, gaurkoan gurekin izan dugu Irati Elizalde, gure eskuko komunikazio arduraduna, eta horrela azaltzen zuen larun bateko ekimena. Nazioarteko komunitateari bidaltzen diogun mezu hori dela garrantzitsua. Lehenengo aldiz, Euskaldun eta Katalanok elkar hartuta bidaliko dugu mezu hori. Bi herri gaudela hemen libre izan nahi dugunak eta gure ahotsa entzun eta errespetatu dadin eskatzen dugula. Aste honetan bertan, Eskoziak iragarri duenean, baduela plan bat, eta 2023ko urriaren 19an, bigarren autodeterminazio erreferenduma egingo duela. Uste dugu, gu ere badatorren olatu berri horretara igo behar gerala, ez gaituela olatuak hondartzan harrapatu behar, itsasoan harrapatu behar gaituela, igerian harrapatu behar gaituela, lanean, eta horretarako Katalanen eskutik bidea egiteko garaia da, eta horretaragoaz larun batean gai horretara. Horixe larun batean egingo duten ekimen hori, ikusgarria izango dela aurreikusten dena, beste ekimen bat ez, beste aletxo bat, erabakitzeko eskubidea bermatzeko bide horretan, baina nola ikusten duzu gaia jendartean eta arlo politikoan ere? Zoritxarrez jende artean ez da gai berezia, edo iaz dute honetaz hitz egiten, badakigu inflazioari buruz eta nola dagoen munduan, baina nik uste egin behar direla ekitaldi hauek, baina, zoritxarrez jendeak ez dago, nik uste ez dagoela hori pres honetarako, eta nik uste bai dagoela oso txarto esplikatuta edo jendeak beti pentsatzen du erabakitzeko eskubidea bakarrik dela independentista zarela. Eta ez, erabakitzeko eskubidean boskatu aldozu bai, ala ez. Eta nik uste agian hori aipatzekoa dela, ez? Azkenean nahi duguna da jendea boskatzea eta esatea nahi duena. Eta azkenean nik pentsatzen dute geratzen dela erabakitzeko eskubidea geratzen da bakarrik abertzaleon artean edo independentisten artean eta ez, jenden arteko gauza izan behar da. Bai, egia da, eta haitu, justo ez dakit kontxitu du denboratan, eta agian, baina Eskoziarenak baitere maila batean, justu nekanek aipatzen zuen hilotik baitere, badaude elementu batzuen ikustut interesgarria direzenak baitere nola enfokatzeko baitere aztertzeko, ez? Eta Eskoziako lehendakariak, ez dakit, argudio nagusi moduan jarri izan duena da mandatu demokratiko bateri erantzuten diola, ez? Eta nik uste dut baitere, kontzeptua beraren atzean dagoen noiteko ekarrera, badaukola, esan nahi berezio baitere, aztertzeko aldarrikapenek edo egitekoak baiteren zen horabitan jar daitezken, ez? Mandatu demokratikoan, behintzat, ulertzuten moduan, esan nahi duena da, orduen eskubide demokratikoen parametroan jartzen dela, demokrazioan sakontzeko ariketa bat litzatekela, eta mandatuak baitere maila baten esaten duena da, masa sozial kritiko bat badagoela horren atzean, demanda horren atzean. Beraz, iruditzen zait, elementu bioiek baitere badirela nahiko erabakigarriak nola afrontatzeko aztertzeko.
Gero egia da, badaude bestelako eztabaidatzuek eta Eskoziak igual erakutsiko dozkuz, zoritzarrez guaino aurreratu gauzelako, eta da, eztabaida juridikoek eta akordio parametrotan ez egiteak edo egiteak arriskuak ekar ditzaken. Ni justo aipatu duzun hildotik, bai uste dut nahiko garrantzitsua bihurtzen dela ulertzea estatus politikoen inguruko eztabaida ez dagoela deslotua gaur egun jendarte moduan, dauzkagun problematika, zio, motivazio, aspirazio edo aferen gandik. Ez da, askotan badirudi ezberdin du dagoela. Gauza bat da estatus politikoa, eta beste gauza bat da pentsio sistema. Gauza bat da estatus politikoen inguruko, abertzaren inguruko eztabaida, eta beste gauza bat da egitura ekonomikoei loturiko ez dakit zer problematika. Gaur Euskal Herriko metala greban dago, eta badirudi ez dagoela loturarik. Gaur egun langileak aldarrikatzen dutena eta estatus politikoen inguruko eztabaida. Eta guztiz kontrakoa da. Zenbat eta erabakitzea ahalmen gehiago izan, termino demokratikoetan, ongizateari noiteko lotura gehiago izateko aukera bat izango dugula, ze jendartearen noiteko iritzia posizionatzeko aukera bat emango digu, baliabide gehiago edo gure baliabideak gure zerbitzura jartzeko aukera gehiago, beraz, baldintza duinagoak lortzeko aukera bat izan daiteke. Eztabaida izan daiteke hori badan bidea edo ez dan bidea. Baldintza hobeago lortzeko aukera dagoen edo ez dagoen. Eztabaida interesgarria, baina gutxienez hori defendatzeko moduan aurki gaitezke, beraz, Inoizko gehien, estatus politikoa eta gaur egun ditugun problematikan arteko loturaren eztabaida sozial, politiko, instituzional egitearen beharra. Eta nik uste horrelako ariketek laguntzen dutela hori sustatzen, ez? Eta esan duzun bezala, ez? Gaur egun bizi dugun testuinguruarekin, testuinguru ekonomikoarekin, nolabaiteko krisiarekin, politikoa, ekonomikoa, soziala ere, ez? Baloren krisi honetan, burujabetzaren aldarria ekartzen duten garrantzi horri lotutazuk ezan duzu jendartean ez duzula nabaritzen horrelako borondaterik edo eta horrelako nahiarik. Zoritzarrez. Ez da kontra ezana? Bai, azkenean kontraesana da, baina azkenean nik uste dut jendea edo oso txarto saldu egin dela edabideetan, ez ados gaudenok, ez baizik eta kontrakoak direnak betik izaten dute hori independentismoa edo erabakitzeko eskubidea dela hori beste gai buruz etxe egitea, sakabanatzeko, eta ez, nik uste erabaki bat hartzeko eta boska bat egitea ez dutela herri bat sakabanatuko, baizik eta guztiz kontrakoa. Eta nik uste agian defentsa handi bat egin behar dugu gau honi buruz hitz egiteko eta jendeari izateko. Hau ez da bai ala ez eta zuk emetik eta zuk beste bidetik ez. Hau da, herri baten ideiak edo eskubideak hori demostratzeko eta boskatzeko eta ez da mundua amaituko. Baina alor politikoan ere pandemiarekin kasu, ez? Zenbatetan entzun dugu, ez? Baldintzak edo neurriak hartzea falta zaigula, beste marko batean gaudelako, burujabetza argi dagoelako ez dugula, ez? Zergatik ez da, ez zaio lehentasuna ematen gai honi? Nik uste dut, gaiak baditulako erpin ugari, ez? Eta hain handi batean, batez ere Estatu Espainiarrak eta Kataluniaren adibidea, ez? Orain justo larun batean katalanekin egingo da noiteko ekarlanesko ekimenarekin. Ikusten dena da, boronte itzel badagoela eztabaidari heltzeko. Ez ja eztabaidaren ondoren agar daiteke noiteko posizioarekiko, baizik eta eztabaidari heltzeko baita ere boronte falta bat badaukala, ez? Eta gero, egin handi batean, gaur egun, eta Estatu Espainiarrean, esan dezagun ideologikoki agendak zen horabietan eta ze gaiek hartzen duten pisua aintzat hartuta eta ultraeskuinak ze gaitasun aukiten ari duen momentu honetan agenda baldintzatzeko, termino oso identitario eta oso muturreko ikuspegi batean baitere kokatzeko nahi bat badagoela, ez. Eta horrek zelan bait, saiesten deu edo alboratzen deu, hemen hitz egiten garen termino demokratikoagoetan hitz egiteko noiteko eztabaida, ez. Eta gero nik uste dut hor badukagula gu baitere Euskaldun gisa, Euskal Herritar gisa, badaukagu hor nik uste dut zer ikasi, ez. Norbait ere burujabetzaren inguruko eztabaida, burujabetzetatik abiatzeko. Eta ez soilik, identitate, nazio ikuspegi batetik egin beharrekoa, hori alboratu gabe, ez. Ni jartzen da moduan, pasan astean arte pentsionistak biziketa martxa bat egiten ari
zuten, pentsio duin, sistema publiko bat loturiko pentsio duinak aldarrikatzen. Estatus politikoarekin lotuta dagoen eztabaida bat da. Ze gaur egun ez ditugu gure pentsio sistema propioak eraikitzeko eskumenik. Eta eskumenik izatek ekartzen duena da gure pentsio sistema bat ez eraikitzea eta gure pentsionistak baldintza txagorragoetan egotea, naiz eta agian baliabide ekonomikoak eukin horretarako. Eta hori estatus politikoen eztabaida bat da. Eta zelan bait guk hor badaukagu asko egiteko. Eta uste dut Eskozia, lehenengoko referendunean, ni gainera, parkatuko ez dezue, baina justo kasualidades, urte horretan Eskozian egon nintzen oportan, eta goratzen dut eztabaida maila zeuden. Eta eztabaidarik handienak zeuden lotuak izaera ekonomikoari, eta oso preokupatu da zeuden adibidez, posizioak hartzako momentuan, referendum bai edo ez hautatzeko momentuan, sistema britanikoan urteetan kotizatutako langileek, nola eukin zezaketen bermatuak bereien pentsioa, erreferendum horrek aurrera jo ez gero ez. Eztabaida demokratikoa eta oso zabalan planteatzen zen, ez? Eta nik uste dut horrek baiterik ikasgai batzuk egon dizkigu, ez? Eztabaida ezberdinak baita plantatu behar dugula, gaia berari heltzeko, ez? Eta erpin asko dituen elementua da. Bai, guztiz ados, azkenean nire bai egon nintzen Eskozian. Aitu. Bai, eta, zu gara joaten baldin bazara, sasoi ikaragarria da nola daukaten eztabaida publikoak eta bebai nazio ikuspegi bat daukate, nazio soziala gainera. Eta nik uste hemen ez dagoela eztabaida edo identitate hori. Eta baina gero bebai Eskoziaren arira ezberdina da, ez? Azkeneak haiek egiten duten referendura bebai begiratzen Europa maila. Karo, azkenean gaiek azkenean gelditu dira Europa mailan, ez dira Europa ja. Eta klaro, haiek badaukate bi eztabaida. Eta orduan, bebai nik uste hori potentzia gehiago ematen dio eztabaida nazionalari. Eta hemen, azkenean nik uste da gaudela pixkat, pausoak ematen, baina oso poliki eta ez dakit nola ailegatuko garen eztabaida batera edo ez. Ikusiko da, Eusko Legebiltzarrean ere datorren urtean, datorren kurtso politikoan berriro ere mai gaineratzen dute den eztabaida hori, eta ea denboran ere luze irauten ote duen. Minutu gutxi falta da, solasaldiari amaiera emateko, baina horren aurretik beste gai bati ere helduko diogu izan ere, badakizue Madrilen NATOren goi bilera ospatzen ari dela, eta besteak beste iragarri dituztela dagoeneko zenolako neurriak hartuko dituzten, ez? NATOren birfundazio bate emango dela, indartuta dela, gastu militarra biderkatuko dela, herrien mugak geroz eta militarizatuago, geroz eta segurtasun kontzeptu hori erabilita gehiago izango dituztela, eta Melillan gertatutakoak agian hemendik aurrera ere ziren normaltasun baten isla, ez, baina hemendik aurrera ere horrelakoak ere ikusiko genituela, ez? Eta horren arira ere atzokoan Fernando Grande Marlaska, Espainiako barne ministroaren hitzak sortu dute arrabotza berriro ere, ez da Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak esandakoak beharretzi zituelako, justifikatu zituelako, ikusiko dugu. Quiero decirle que un país democrático, un Estado de Derecho, no puede aceptar en modo alguno ataques violentos a su frontera ni ataques a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Y nosotros lo que hacemos es trabajar desarticulando mafias con los países de origen y tránsito y seguimos salvando vidas y protegiendo nuestras fronteras. Y reivindiqué el extraordinario trabajo que están haciendo las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en nuestro país. Algunas de ellas, personas, guardias civiles, fueron heridas como consecuencia de este asalto violento y organizado por parte de mafias que trafican con seres humanos. Lo que digo es que yo no conocía esas imágenes y esa información cuando hice esas declaraciones. Irutiak eta entzundakoak entzunda ez dakit zer esaterik duzuen bat eta bat
amaitu beharko dugulako ez, baina zein puntutaraino ez, heltzen den zinismoa gai honekin. Azkenean Pedro Sánchezek daukan nahi duena, Biden eta beraren arteko argazki bat, eta, bueno, gero bebai Marokorekin relakzioak nola dauden, berak esango dudana ondo dagoela. Azkenean bera nahi duena da NATOn eta Europar mailan bere liderazgorra aurrera eramatea. Eta horretaz doa, berdin dio zer esan eta nola dagoen Espainia eta Marokoen arteko gatazka. Berdin dio. Bai, bizitzak, bai. Bai, bera bat adoz. Eta gainera, nik uste dut, ezin da deslotu Mamelien gertutarikoa NATOko gailurrarekin. Era bat lotura dauka. Eta da, maila batean, nekanek aipatu duen hilotik, NATOren ebeteko berrindartze, berkoesio, berrosaketaren logikan, gerra, geopolitika, ekonomia gailentzen da, pertsona, herri eta komunitateen gainetik. Eta politika horretan, segurtasun politikek Europak delegatzen du ein handi batean NATOren esku, eta NATO gaur egun Estatu Batuak indartzeren bitartez egiten da. Eta horrek maila batean jartzen gaitu oso eztabaida handi batzuen gainean. Eta gero nik aipamentxo bat egin nahiko nuke batez ere, gailurrak eukin duen logikan eta batez ere gertaera hauek aintzat hartuta, galetu beharko luke bere burua esker estataletaz duena, orain dela 40 urtetik ona, NATOren inkorporazioaren bitartez, ze pentsamenduta ze joera dauden. Eta nik esango nuke, eztabaida hori baitere, orain dela 40 urte, González esan zuen, en principio no, 40 urte eta gero guztiz. Hemen, utzi behar dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko zuen hausnarketa eta solaskide izateagatik beste behin ere. Ibon Miñika eta Nekane Gartzea hurrengo arte, eta jarraian eguneko elkarrizketa, eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan.